geografia eta historian lizentziatua, ondare arkeologikoaren defendatzaile sutsua da. Iragana ezagutzeko grinari jarraituz, aztarnategietako lana maite du. Hainbat arkeologia lan zuzendu ditu, besteak beste Amaiur gazteluko indusketak. 2022an Irulegiko eskuak iraultza ekarri zuen maila zientifikoan, hizkuntzalaritza eta epigrafia paleo-hispanikoa ere goitik behera aldatuz. Aurkikuntza Nafarroako museoan ikusgai jarriko dute 2024 urtetik aurrera. Bertan, Aranzadi zientzia elkarteko idazkari den Juantxo Agirrerekin solasten dugu. Juantxo, zer moduz? Ongi. Juantxo, arkeologiak beti erakarri zaitu? Txikitatik, goratzen naiz Tolosako eskolapietan ikasi nuen, eta EGB-ko 7. mailan eskatu ziguten, sua handia egiten zarenean, ze izan nahi duzu. Eta nik idatzi nuen, ni arkeologoa edo geologoa. Eta nire klasekide gehiene jartzen zuten futbolista, astronauta eta holako gauza. Eta ni izan nintzen ikasgelako bakarra, arkeologoa izan nahi zuela. Eta arkeologo baten bizitza egunerokoa nolakoa da? Arkeologiak badu halako xarma ederra, nun etxean lan egiten duzu ordenagailuaren aurrean ordu haunitz, baina beti baduzu urtean zehar garai bat mendian lan egiteko. Arkeologo baten lana beti ikusten dugu esnatuko bazulo batean, edo ermita baten ondoan, edo gaztelu baten inguruan, eta hor daudela egun osoa lanean, atxurrakin eta lurra arakatzen. Hori izaten da arkeologoek gehien maite dutena, goizean hilo aztarnategira, eta han pasa 8 ordu, 11etako txiki bat eman, eta 15 minutu ordu erdikoa, bokata baian, eta gero jarraitu lanean eguzkia joan arte. Aranzadik zer eskaintzen dio gizarteari? Aranzadik eskaintzen dio gizarteari zientzia. Eta zientzia da egia ezagutzeko. Eta egia ezagutzen badugu, gizartea libreagoa egiten da. Aranzadik eskaintzen dio gizarteari gure hegaztiak, Europako iparraldetik etortzen direnak, zenbat diren, ze ibilbidea daukaten, beraien ekosistemak, edo gure Pirineotako mendiegaletan dauden landareak nolakoak diren, ze arazoak dituzten, edo kobazuluetan, lezetan dauden misterioak ezagutzea, edo baitare giza eskubideetan Nafarroan hainbertze desagertu egon zirela frankismoaren ondorioz nun dauden bilaketa horretan egia eskaintzen diogu gizarteari, gure iraganaren eta gaurko naturaren egia, modu independiente batean. Eta zein esango zenuke izan dela Aranzadik lortutako aurkikuntzarik garrantzitsuena? Arkeologikoki? Bai, hori da. Hoi galdera. Zeta 2021an aurkitutako Irulegiko eskuak jarri du maila hain altua, zeta gure hizkuntzarekin lotutako aurkikuntza bada, hizkuntzaren soinuarekin, historia sortzen da idazkerarekin, eskriturarekin sortzen da historia. Eta euskararekin lotutako idatzi zaharrenetakoa hauxe da Irulegiko eskua. Baina ez ditut ahaztu nahi, gure aurreko belaunaldiek egin zituzten aurkikuntzak, Ekaingo kobazuloan paleolito garaiko izugarrizko zaldi ederra daude hor margatuak, edo Altxerrin,
bisonte erraldoi bat, edo Oiartzungo Dorren izeneko kobazuluan aurrelako ezur txiki batean, hegazti baten ezur txiki batean dana apainduta duela 12.000 urte, edo aurkitutako Euskal Herrian giza aztarna zarrena Leze Txikiko karbian. Baino bai, Irulegi bizi izan dut, eta nik hoxe goraipatzen dut momentu honetan. Nola bizi zenuten Irulegiko indusketak? Irulegiko indusketa bizi izan dugu ohiko metodologia zientifikoarekin. 2007an hasi ginen, Arangurengo herriak deitu zuelako Arantzadiri deitu zion. Lehenengo poza handia nola atera zan mendi txontxorarretatik Erdi Aroko gaztelua. Lau dorre borobilak, erdiko dorre laukotua, arlosasko zolak, asaltzen ziren garai bateko metalesko tresnak, armak, gezipuntak. Eta gero, 2017tik honea, pixkanaka, hasi ginen gazteen eskuetatik, eta oso importantea da, Irulegin dagoen arkeologia taldea oso gaztea dela, matxina iestara zuzentzen du, eta pixkanaka lurra azpian asaltzen ari ziren tresnak, metalesko piezak, zeramika satitsuak, etxen oinarriak, eta modu zientifiko batean ikusi dugu Irulegiko aurkikuntza. Eta kontziente al zineten Irulegiko eskuaren garrantziaz? Ez. Genekien baskoien herrizkaura erasotua izan zala Kristo aurreko 75, 85 tarte horretan, Erromako gerra zibilen tartean, errein zuten hango herria. Eta asaltzen ziren material haunitz lurrazpian. Eta horiek segitu, poltsa batean, gorde, bere kutxan, eta egun gutxitan Nafarroako gobernuko gordailuan zaintzen zan, ezta? Eta material guzti horien tartean, bai ikusi nuen, ohiko bisita batean, bere poltsan sartuta, bere erreferentziarekin hor zegoen metalesko objektu bat zuela alako forma bat, baina inork ez zuen asmatzen zer zanura. Zeta lurra azpitik atea zan eta zegoen buztinez beterik. Ez ditugu pieza horiek bertan garbitzen. Zaintzen ditugu eta atera diren bezain pronto poltsa eta eramaten dugu Zaharberrikuntzako laborategira eta hori dago Nafarroako gobernuaren eskuetan. Eta prozesu horretan, 2022an, prozesu horretan, orduan, zaharberritzailea, Carmen Usuek, hasi zan ikusten letraren bat, bertze letraren bat, pitxin bat, zerbait gehiago, taka, eta orduan hor urduri jarri ginen, bai, arkeologo zuzendaria matxin, baita ni, bere laguntzaile bezala, eta hor nola baitere ohartu ginen geundela aurkikuntza zientifiko erraldoi baten aurrean. Hor zirrara, emozioa, eta prozesu horretan gertutik eguneroko bizitzan geunden, ze gertatzen da, zer aurkitu dute gaur, astero bazegoen berri bat, berri pozgarri bat, eta gordetzen genuen gure barnean, zeta ezin genuen hori gizarteratu. Eta Irulegiko eta Amaiurko kasuetan, jakin duzue bizilagunek zer jaten zuten, nolakoa zen haien egunerokoa, lanbideak, nola da posible hori jakitea? Irulegiko kasuan, herrizka hori erre egin zuten, eta bertakoak alde egin zuten korrika. Beraien eguneroko tresnak bertan utzi zituzten. Lapikoa zutegi ondoan zegoela hor dago dana puskatuta, eta aldamenean ikatzak. Nola baitere dana kongelatuta zegoen hor. Eta adibidez, etxen adobeetan, etxen paretetan badaude buztinez eta
lastoz egindako bloke batzuk, horietan ikusten dira baita ere gariale erreak edo garaiko landaren aztarnatxoak, orduan badakigu, zen nolako gariale espeziak zeuden eta bar, eta adibidez, Amaiurko Erdiaroko gazteluan, bertako soldaduei jaten zituzten animalien ezurrak nunbaiten beti botatzen zituzten bazterretan eta aurkitzen genituen ezur horiek nola mozten zituzten eta eguneroko labanak eta eguneroko tresnak inguruan azaldu direlako eta horien bitartez badakigu, hemen zutegia zegoela, hemen biltegi bat, hemen behitegia. Eta zientzia beti elikatu da diru laguntzez, voluntarioak, ikasleak, leku hauek ezagutuko genituzke pertsona hauen laguntzari gabe? Ez. Guztiz beharrezkoa izan da. Aurkikuntza guzti hauen atzetik badago herri gogo bat. Amaiurko herri txipiak nahi zuela jakin zer zegoen bere mendi muino hartan. Eta Arangurengo herriak jakin nahi zuen bere Iruleiko mendik askoan zen olako gaztelua zegoen, beraien kuriosidadengatik, beraien gogoengatik, zientzilariak area joan ginen, arkeologoak area joan ginen, beraiek deitu gintuztelako. Hoi da lehenengoa, zientziaren oinarrian kuriosidadea dago. Nafarroa erkidego erakargarria da arkeologoentzat? Izugarria, Nafarroa da paradisu bat, batez ere Nafarroaren ekosistema, Nafarroa gari zoro ederrak ditu, errekak, ura, mendilarreak, garaiko, aintzinaroko gizarteentzat lur ezin oparoagoa. Bai goi paleolitoan, hotzaldi haundi haietan, Nafarroaren aztarnategi honenak daude itsasoaldeare begira. Urdazubin, Areiz Bailarra, eta Euskal kostaldean paleolito garaiko Magdalena aldikoa, Auriñak aldean, hotzaldia zeudenean garai hartako iztariak joaten ziren kostalderaz eta ezan ainotza. Baina gero brontze garaian, trikuarrien garaian, burdinaroko garaia, neolito garaian, nekazaritza, artzantza sortzen danean, Nafarroa lurralde oso paroa da arkeologia inguruan. Beti esaten dugu gizakia beti gora begiratu duela, izarretara, ilargira, behera baita begiratu du beti, edo ez? Jose Miguel Barandiaranek erraten zuen, Euskaldunok sinisten genuela lur azpian bazegoela beste mundu bat. Baina egia da, trikuarriaren garaitik badakigu Artasoako trikuarriak edo Agurain ingurukoak badaukatela orientazio bat eguzkia nundik ateratzen dan. Eta are begira, edo baita ere, gure lehenengo eliza romanikoetan, nekropolietan, hildako guztia daude eguzkiari begira. Hortik ateratzen da argia eta gu argiari begira daude. Iluntasunean beldurra, horri gibelean utzi behar dugu. Orain euskaraz solasean ari gara, arkeologiak ere euskararen historia finkatzeko balio du, ezta? Dudik ez, badakigu 19. mendetik eta 20. mende hasieran ere bai, azaltzen ziela Pirineoaren iparraldean eta Pirineoaren hegoaldean hainbat harri, hemen ikusten ditugun modukoak, Nafarroko museo honetan adibide ezin politagoa daude, eta bertan erromatarrek ekarri ziguten moda bat. Baten bat hiltzen bada, edo jainkoari eskaintzen badio zerbait, harrizko harri batean idatziko du zerbait. Jainkoari edo hildakoari, eta orduan latinez idazten zuten guztia. Baina tartean jainkoen izenak euskaraz, edo pertsonen izenak euskaraz. Eta horiek dira gure hizkuntzarekin lotutako lekuko zarrenak. Oain,
eguneroko bizitzan lotutako lekuko bat, eta ja testo txiki batekin, metalez eta latinez idatzita ez dagoen bat, hoi izan da Irulegikoskoa. Juantxo Agirre Mauleo, mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Mila esker.